Molistek joko aderki zabaldu du ezkeraldera, hortxe da Zigoraren alde. Ezkerrez erdiratu, eta huts galanta egin du. Nabiziko gola, Kikok, 33. minutu. Oso gaizki atera da Gaspersic, eta gola Kikok. Logroñesek bat, Extremadurako. Ben asmoaz eta alegin guztiak egon da egiten lortzeko aukeran bat, eta orain Gaspersic emon du aukera lortzeko gola, baina azkenean hor erdirak eta oso ona, bigarren zuturenean, eta Gaspersen irtera eretan txarra. Eta horixe adierazi du partiduko epailea. Beste aukera bat izan dezake talde txurigorriak. Baloia area barrura. Eta berriro ere egundoko hutsa egin dute Extremadurako atzelariek Gaspersicen aurrean. Azken minutuetan huts desente Extremadurako atzelariek. Bai, hor aukera Marinek izan du, baina talde zurigorria, Pepelu. Andaluziarra kurrunetik. Hortik eta ondo dago, baina ikusteot urrututik ez da erreza. Ondo jetxidu hor Extremadurako jokalariak, sakonean arriskua. Badirudi erasoan zertxo bait gehiago egin nahi duela. Arriskua izan daiteke. Manuelek baloia area barrura. Huts galanta egin dute Logroñeseko atzelariek, baloia bakarri geratu zaio. Bigarren minutuan berdinketaren gola Las Gaunas futbol zelaian. Haze hutsa egin duten Logroñeseko atzelariek. Baloi horietan oso zurra da Dure, eta beste behin ez du barkatu Extremadurako jokalariak. Orain partidua berriro ere berdindurik, parekaturik. Biziagoa, baina pur bat bakarrik, eta lehenengo minutuetan luzaundirik ez du egin, baina ikusten dugu hor Manuelek zehose bizitzazun gehiago emon duela. Atezaina, baina baloia langa gainetik kanpora atera da. Baloia jokoan, Gaspersic berak ipiniko du. Azkenean, Torinek egingo du jaurtiketa, bera du Valero. Oso txarrak izaten dira, behetik dikoaztena bat ematekin puntu zelaian. Torin, jaurtiketa ona du Real Madrileko Arrobian azitako mutilak, eta pixkanaka. Manuelek ondo gainditu du Babunski, jaurtiketa egin dezake ezinean, eta pixkanaka Extremadura aurre aldera. Bai, parkatu nazari, azkenean ikusten gai. Luze, Pepelu, Borjarentzat, aukera ona izan dezake, ikus ezagun. Eskatzen du horre jokaldi ona, Jokoskampo eskatzen duten da ez dago, Jokoskampo, azetik korrika ondo ateratzen da. Fatek ez dira nahi pixkatekin, pixka gehiagokin errematatzea, ero berak jaurti beharrean jarraitzea pixka bagoiarekin, baina atzelari bere meritua mandartzen. Luze area barrura, atzera, baina jaurtik eta langa gainetik kanpora joan zaio. Azken minutuetan Manuel